eska historia errepikatu du, eta ezin da zure izan. Bai, betiko laburpena da azkenengo jardunalditakoa, ez? Ezin izan dugu golik egin eta futbola gola dira, ez? Golik ezik, eta... Hori da, ez da, ez? Azkenean taldea jokoan, aukeratan, danatan askoz gehiago da, esango nuke, eta ez dugu gola aurkitzen eta futbola gola da. Eta ez dugu golik sartzen edo egiten ditugun aukeratan asko kostatzen zaigu gola egitea eta jarraitu behar da. Orain bi jardunaldi geratzen dira eta borrokatuko behar da azken artean. Bai, bukaera arte borrokatuko dugu. Pasadan urtean eginda zegoela ematen zuenean eskendun lortu eta orain hiltzat emango gaituzte batzuk eta ez da horrela, ez? Taldea ondo dago edo bidean dago, baina egia da azkenengo emaitzak txarrak izan direla, ez dugulako irabazi eta hola dago, orain momentuan asunto. Pena ematxa gaitek eta pena handia hemen etorri den jendea. Bai, pena, ez? Pena, jente asko etorri dalako, taldeak dana eman du, beti ematen duen bezala, baina ezin izan dugu, ez? Taldeak dana jarri du. Taldeak esportzu aldetik, joko aldetik, dana jarri du, baina ezin izan diogu jendeari eman merezi zuena, ez? Garaipena.